Egunez egun gehiago ikusten dugun moduan, erregai fosilen eta aldaketa klimatikoaren inpaktuak nabarmentzen hasiak dira. Inpaktu hauek bizitza beraren mehatxu ere bihurtzen hasiak dira. Horregatik, gaurkoan erregai fosilen mehatxu nagusiaz hitz egingo dugu Stop Fosilak ekimeneko Gorka Laurnagarekin. Ongi etorri Gorka, zer moduz? Ongi, mil esker, zuenean izateagatik. Ikusi dudanez, zuen webgunean, Stop Fosilak webgunean, badago manifestu bat atera zenuten, eta manifestuaren izenburuan jartzen du. Bizitzaren alde, Stop Fosilak. Nondik dator lelo hori edo izenburu hori? Gu konsideratzen dugu erregai fosilak direla bizitzaren mehatxu nagusia 21. mendean. Erten dugunean bizitzaren mehatxu nagusiek erran nahi dugu bizentzutan. Bai natura eta ekosistemen dako, dela mehatxu nagusiena, gero aipatuko dut zertaz, baina baita ere pertsona eta gizarteen dako. Klima aldaketaren inpaktuengatik, baino ez bakarrik, gaur ikusiko dugunaren aritik, ez? Hortaz guk usten dugu bizitza hartuta zentzu orokor hortan, ez? Hau da, bizitza onak izateko eta lur planetan bizitza bere egon ahal izateko, behar dira erregai fosilak lurrazpian utzi, bai? Hortaz, batu genion izenburu hori, bai? Eta hori azkenean dator nahi baduzu, edo eskemaia pixket zientifikoago batetik ikusitan, badire deitzen diren 9 muga planetarioak, bai? Hoi da, zientziak identifikatu ditu, erranen dugu, munduaren sistemak ongi funtzionatzeko 9 organo vitalak, bai? Beratuko bat ziguten guri bezala, en plan bihotza, ez dakizer, ez? Zein dire munduarenak? Identifikatu dituzte 9, bai? Ozeanoen azidifikazioa, mikropartikulen emisioa, ozono geruzarena badire horako batzuk, bionistasunarena da bertze bat, eta klimarena da 9 horietako bat. Baina guk kliman jartzen dugu bereziki arreta, klima delako bere abiaduraren gatik eta dimensioaren gatik, segurazki ere larriena, edo larrienetako bat, eta gainerako organo vital guzietan baditulako eragin kaltegarria handiak, ez? Adibidez, ozeanoen azidifikazioan edo bioaniztasunan, bai? Baditu lotura handiak. Hortaz, guk bereziki jartzen dugu fokoa klima aldaketan eta erregai fosilengan. Hori da azalta. Mehatxuei buruz hitz egiten. Zein esango zenuke dela mehatxu nagusia? Mehatxu nagusia zalantzarik gabe klima aldaketa. Klima aldaketa da mehatxu nagusia, badira handitz, baina hori bereziki bai. Klima aldaketa guk batzutan erran izan dugu, da bomba nuklear bat bezala, baina eskala planetarioko bomba nuklear bat, eta gainera tik-tak egiten nahi dena, bai, baduena kronometro bat. Da bomba nuklear bat, zentzu baina nahiko literal batean. NASAk berak erraten du, ari direla uste dut metatzen, erraten dute batzuk segundoko 13 Hiroshima lehergailu bezala, atmosferan. Karo, hori da hor metatzen ari den energia, eta hori hasi da lehertzen, baina kamara lentan hasi da lehertzen munduan, bai? Baina horrek baduen energia nolabait ere, hori da. Gertatzen dena da uraniozko molekulak izan beharrean, dire karbonozko molekulak, bai? Baina bai da lehergailu bat zentzu horretan. Dago bertze lehergailu handi bat, dela ultraeskuinaren lehergailua, ari duena gainera hori impulsatzen, ez? Baina klima aldaketa horrengatik, bere dimentsioangatik, eta erran bezala gainera bere azkartasunarengatik, ez? Gure testuingurua da, etxea dagoela sutan, segitzen dugu botatzen gasolina, eta hemen hori da, behar dena desaktibatu, ez, bomba hori. Euskal Herrian, edo Euskal Herriko inguru giroan, non hasi gara nabaritzen, gepasi iratxe? Iten du, rak. Bai, eske ez dagoen audio ez. Hostia, nire kulpa. Nehizu ertia berri izpuska hau? Erten aldo dute, arazorik gabe. Inporta zaizuen, hasieratik hasten bagara. Hasieratik nire... Edo igual azkeneko galderetik. Azkeneko galdera hau, iten dut? Azkeneko galdera hau. Galdera barne? Ari zinen orain justo galdetzen, ez? Orain galdetu, justo galdetu bat zuen bai. Igual orain duan eta jazta. Vale. Orain kontaktuko ditu nebezu klimaren inpaktuak zein diren, Vale. Justo galdetu horrein zuen, Euskal Herrian edo nola nabaritzen den aldaketa klimatikoa. Bale, bai ez ditut aipatu, baina hemen baitu zerrendatu, lehorteak ezakizer badakizer, horiek kontatzen alditutola orokorrean eta gainetik. Vale.
Euskal Herriko inguruan edo ingurugiroan nola nabaritzen ditugu klima aldaketaren eraginak? Bai, sartuko naiz gero nire duzu zehazki klimaren ikuspegitik ze inpakto ditu, baina Euskal Herrian efektibamente ere hasi gara sumatzen, badire horren adibide handitz, bat, nahiz ez egon Euskal Herrian zehazki, arron bisuala delako Pirinioetan, bai? Pirinioetan glaziarren eguneko 80, beren edadurarena galdu da. Segurazki ere 19. mendean gango bazen mendizale euskaldun bat, hor kusiko zituen ikaragarrizko pareta txarrak, bai? Izotzezkoak, elurrezkoak, gaur egun ja horiek desagertzen ari dire, Anetoko glaziarra eta bar, bai? Monte Perdidokoa ere bai, bueno, hori daude desagertzen arrizkoa eta 2050erako kalkulatzen da igual desagertzen direla, erabat, bai? Hori da nahi baduzue adibide visual bat, badire bertzea hundit, izan ditugun bero olatuak, bai? Euskal Herrien ganden urtean bertan, kalkulatzen da udan hil zirela, gutxi gora bera, 200 pertsona Euskal Herrian bero olatuengatik. Aldaketa klimatikoa hemen dago eta hiltzen du, bai? Eta hori oroitaraztea beti importantea da, zeren, karo, gero energia berriztagarrien eztabaidan, hemen tokatzen da balantzan patzea inpaktuak, ez? Eta batzuk erraten dute aizu, berriztagarriak hil zituzte xoriak eta gainera itxusiak dira, eta duzu, bueno, izaten alda, baina jar dezagun balantzan, ez? Ze inpaktu dituen. Bertze bat izaten alda, erreketan, izokinen adibidez, kantitatean nola eragiten duen, bero gehiago baldin baduzu, oksigeno kantitatea ibaietan eta txikitzen da, orduen ez dituzten baldintza onak, beroagoak daude, batzutan urremari txikiagoa dute, adibidez. Eta gero dire bertze inpakto batzuk denak hasi garena sumatzen, baina nik uste dut, igual ez gara jabetzen horren dimentsioaz, ez? Eta da gero identitatean ere bai badituen inpaktuak, ez? Badago aldaketa bat, ni beti hori ditzen izena, eta da San Jose Lorea. San Jose Lorea da osto hori xabalak dituen lore hoi, eta bere San Jose Lorea atratzen da martxoan 19an, San Jose egunean. Eta ni beti hori ditzen naiz, nire hurbileko batzuek hor betetzen dituzelako urteak, ez? Orden niri txikitatik beti San Jose Loreak oroitarazen zaten nire inguruko hoien urte betetzea, ez? Baina oraia zerratzen da otsailean. Eta batzuten urtarrila kabaian ere bai, ez? Hoi da, loren landarediaren nolabaitere zikloak aidirelako aldatzen, bai? Eta aitzinatu dire. Hoi da bertzea adibidez Euskal Herrian ikusten alduguna, bai? Aldaketa hoi, ez da bakarrik nire identitatean eragiten ditelako, zeren lehen oroitarazten zidan nire amaren urte betetzea. Kontua da, ekosistemako zikloak desfasatzen dituela. Zeren, adibidez, erleak eta iritzartzen dire hibernaziotik, San Jose Lorearen pixket polinizazioarekin batera, edo badute harreman hori, hola izan da, hemendik erromatarrak pasatzen zirenetik eta aizelenagotik ere, eta 50 urtetan hori aldatu da, eta badago desfase bat, bai? Loreen, loratze goiztiarro horren bertzea adibide ezagun bat, adibidez, klimaren detekzioetan, da Japoniako bertako gerezion duen loratzea. Handa bertako identitate elementu gaina importante bat, loratzen direz, denak horra arroxak, uste dut hor anime pelikuletan eta, hori ere aida itzinatzen, hori erabiltzen da bertze detekzio bat bezala, ez? Eta badago bertze bat, hemen Euskal Herrian sumatzen duguna, galdetzen badiozu edo zein adineko pertsonai nola ziren lehenagoko neguak. Lehenagoko neguak errango dizute, Leitzan, hemen egoten zen elurra 2 metro negu guzien, ez duzu ikusten hori. Eta aski da batea eski estazioetara, ez? Eta eski estazioetan ni noiz baitere egon naiz, eta ikusten duzu hor nola iren, ez? Nola iren desagertzen elurra. Aitak behin erraten zidan, ganginen negu batez, eski estazio batera, eta erraten zidan, bera, hola egoten zen lehenago udan. Nola aldatu den, ez? Eta horrek ere inpaktu dituen, erramezala identitatean, adibidez, guk beti lotu izan ditugu olentzeroak eta gabonak elurrarekin, baina orain, 3-4 urte dituzten aurrek ez dute lotura egiten, ez dute lotzen olentzero, edo ezain zuzenen, ez dute lotzen olentzero elurrarekin. Idire ja gertatzen nahi diren aldaketak tau da, nahi baduzue, sutearen hasiera, ez? Hasi da, errandugu etxasutan dagoela, baina hasi da hor sukaldean nonbaiten sua, baina arriskua da, segitzen dugu botatzen gasolina, denak hartuko duela sua. Aldaketak handitzen joan daitezke. Aldaketak ganen dire, zalantzarik gabe handitzen, bai. Beste, elkarrizketa batean aipatu zenuen, gerrak ere badutela harreman oso zuzena, erregai fosilekin,
imperialismo fosila, eta bar, azaldu nola den gerra erregai fosilen inpaktuaren mehatxu bat? Bueno, aurten, akaso inoiz baino azalekoago gelditu da. A ber, nik uste dut jendearen gehienak badakigu petrolioak badituela zerikusia handitz gatazka geopolitikoekin. Orokorrean rekurso naturalek, ez bakarrik, baina baliabide naturalek baute handitz ikusteko, egiten diren maniobra geopolitikoekin, eta nola ez, baliabide energetikoak izaniko horietako importantenetako batzuk, baita ere. Irakena da horren adibide nagusia, horrerrantzen, 20. mende hasieran, zirela arma nuklearrak, destrukzion masiba eta ez dakiz zerbait zer, eta horratzean zagoen asmoetako bat zen, segurazki ere, bertako baliabide, hidrokarburoen baliabidez jabetzea, han daudelako nagusiak eta estatu batuakek horren aldeko apustua egin zuelako, arrasatuz eta aitzinetik eramanez, populazio oso bat, eta gainera, behin arrasatzen duzula, hor elikatzen duzu gorrotoa, eta jendea zakurrak bezala tratatzen baituzu, gero, zakurrek atxik egiten dute, hoi da adibide bat, Irakena, nola sortzen duten inpaktu horiek, baino 2026an ja eskezin agerikoago gelditu da. Segurazki ere, Trumpen administrazioak duena da, erraten duela esplizituago eta aixe bortitzago bertze administrazio batzuk ere egin dutena, Karo, Trump adibideak ditugu, Venezuelan, batean Kuban, gertatu zena, baita ere Afrikako herrialde batzutan, baina Iranen eta Hormuzen gertatu zena, Venezuelakoa izaten alda adibide hon bat, Karo, Venezuelan moztu zuten, inbaditu zuten Venezuela, Maduro presidentia eraman zuten, horako operazio batean, eta blokeatu zuten Venezuela, heldu ziren aspalditik ja, herrialde hori blokeatzen, handi batean, Venezuelak, hornitzen zuelako Txina. Eta orduen, hemen bakizuen, gertatzen nahi da nazioartean aldaketa geopolitiko handi bat, hegemonien arteko aldaketa bat, orain arte estatu batuak zen, eta segurazki segitzen du izaten, hegemon handia munduan, eta hor gertatzen nahi da aldaketa bat, eta Txinara da pasatzen, munduaren ibauzue zentroa, hegemonia aldaketa hori, orduen badago hor pugna geopolitiko handi bat, eta pugna horretan estatu batuakek inditu bi gauza. Nahi dio moztu alik eta hornidura kate gehienak Txinari, Hormuzetik pasatzen zen esportazioen zati handi bat Txinara joaten zen, adibidez, baita Iranera ere baina Txinara, eta erramezala Venezuelan ere bai, Orduen da taktika bikoitza, espulsatzen edo mozten diogu sozio-komertzialak Txinari, eta gainera gure influentzia eremua babesten dugu. Influentzia eremua estatu batuen kasuan da Amerika. Haiek erraten dutena beren atzeko patioa. Orduen, eta hau gaina nahiko modu esplizituan, arron esplizituan. Hau da, uste dutzen 2025 bukaeran edo hauek aterazuen estatu batuakek bere segurtasun estrategikoaren plana, eta hor aktibatzen zuten Monroe Doktrina. Monroe Doktrina Trumpen korolarioarekin. Monroe Doktrina, da horre merezikarremendeko doktrina bat, eta erraten zuena da, ideia hau, Amerika Amerikarrentzat. Oberranta, Amerika estatu batuarrentzat, Eta orduen, estatu batuaken barne politikaren edo segurtasunaren parte ulertzen da Amerika guzian egitea interbentzio militar politikoak, estatu kolpe bigunak, estatu kolpe gogorrak, zeren haiek ulertzen dute beren interesekoa dela hoi babestea. Hoi gauza zaharra da, heldu da pixka kolonialismo garaietatik, hor Europako azitulako interesak eta haiek orden nahi zuten hoi blokeatu. Zein kasutan orai berraktibatu da hori, erramezala, modu esplizitu batean estatu batuakek usten duelako dela galtzen bere boterea, eta orduen estatu batuakek induen apostua da, begira guk Txinari teknologikoki ezin diogu irabazi. Karrera hori egin batean galdu dugu, batez ere, teknologia elektrikoen arloan, hori galdu dugu. Orduan, guk egiten aldugun apostua da bikoitza.
Bat, apostu militar geopolitiko bat gure inguru hori babesteko, Amerikan berriz ere hasten dugu martxa handitzen, bai? Eta hori babesten guretako, Venezuelan interbentzioak, Milei babestu eta bar, bai? Groenlandiara saiatu sartzen, Groenlandian patu interesak, eta, nahi baduzu horren bertzaldea, haizu, esprimituko ditugu, zukutuko ditugu gure baliabide energetikoak azken muturreraino, erregai fosilak. Berez, ikuspegi tekniko batetik, segurazki ez da apostu logiko bat. Hau da, apostu logikoa, zer erranik ez dira, klima aldaketaren ikuspegitik, teknologia berriztagarriak dira teknologia hobeak. Bai motor elektrikoak, kotxen kasuan, bai etxetako klimatizazioa, bai sorkuntza elektrikorako ere, bai, ez? Teknologia elektrikoak dire eraginkorrago, efizienteagoak, kutsatzea gutiago eta merkeagoak, ez da? Ez teknologia hobea dire. Baina, erremezala, horren hegemonian nor du, Txinak. Estatu Batuak baduena da petrolioa. Badu petrolioa eta badu petrolio sistemaren kontrola, egin batean, ez? Petrolioa komerzializatzen delako, egin handi batean, petrodolarretan. Orduen, harreman komertzialoi badiren bakoitzak, nolabait ere, Estatu Batuakeri onura iten dio. Estatu Batuaken energia da hidrokarburuak. Orduen, segurazki ere, Trump Bidenen administrazioak eta pixkete peluzerako begiradarekin, ez? Errantzuten, bargara horiek lurrazpian uzten eta aldugun neurrian aldaketa teknologiko hori egiten, eta aldiz Trumpek errandu ezetz. Trumpek errandu ezetz. Guk atera behar ditugu hortik erregai fosilak, bai? Errandu ezetz, da, segurazki, batez ere da apostu ideologiko eta ekonomiko bat, bai? Zerran nahi dut. Karo, horrek badu ikuspuntu ekonomikotik izaten aldu logika bat. Erten dute lurrazpian munduan badela, erregai fosilen forman, munduko barne produktu gordina bezain bertzea beraztasun. Horren, klaro, Estatu Batuak gainera badu beraztasun horren zati handi bat, beke utzi behar du hori, ez? Hor baditu interes ekonomiko ikeragarriak. Horren, alde batetik badu, izaten aldu zentzu ekonomiko bat, ikuspegi individual batetik, bai enpresendako, bai petroestatuendako, horiek azkeneraino saiatze esprimitzen. Egia da munduari dela deskarbonizatzen, munduan Txinatik badatoztela, bertze teknologiak, ez? Baina izu, guk ahal dugun neurrian hauek bukaeraraino. Trumpek hoi justifikatu alizateko, bai, edo ultraeskuinako justifikatu alizateko, behar du zerbait erran. Orduen, hoi justifikatu alizateko egin batean inbalidatzen duzu klimaren movida, hortik pixketere bai negazionismo klimatikoaren logika, Parisko akordiotik ateratzen dira eta bar, berriztagarrien kontrako diskurso esplizitua, Trumpek erraten energia eolikoak txusiak direla eta hiltzen dituztela txoriak eta baleak, bai? Literalki erraten du. Eta gainera postu ideologiko bat lotzen nazionalismoa, ideologia konservadore atzerakoia eta interes fosilak, bai? Zer erran nahi du? Amerika handia egin zutena izan ziren Texaseko putzu petroleroak. Eta bertan egoten giren gizon zuriak egitazko energia ateratzen. Eta horrek egin zuen Amerika handi. Horren, Make America Great Again berriz egin handiak, eta horren ere ekibar dire ikatz meategiak, eta segi ateratzen frackinga, eta segi ateratzen de todo, ezta? Ez dakit jendeak ezagutzen duen, norainoa llegatzen den hau, Trumpen administrazioak egin du muñekito bat, ikatz mineral puska batekin, batu dizkiolako begi handi batzuk eta esku batzuk eta hanka batzuk, muñeko bat, saiatzeko saltzen ikatza dela energia on bat. Bai? Eta hori komertzializatu da. Hori komertzializatu da, hori agertu da
Estatu Batuaken energia sailaren Twitterrean eta, Twitterrean, Xean, eta sare sozialetan eta bar, ez? Eta nahi dute hoi bultzatzen, ez? Orduan, da apostu esplizitu bat, ez? Edo, Trump jaunari eman zioten sari bat ikatz industriako hainbat pertsonek, eta agertu ziren ikatz meategietako langile zuri horiek Trumpi bostekoa ematen eta ematen sari bat ikatzaren defandatzaile onenari, bai? Trumpek egin duelako apostu esplizitu hori, ezta? Orden, azken finean da konservazionismoaren idea, hau da, lehenokoa hobea izan zen, egin dezagun atzera, aspektu guztietan, ez? Aspektu sozial guztietan, baina baita energian ere bai. Egin dezagun atzera, tradwife-ak egin dezagun atzera, ez? Beraz, emakumeen eskubidetan egin dezagun atzera Amerika zuria eta beraz migrantea kanpora, ez? Eta movida woke, agenda 2030 eta tonteria guzi horiek, dire invento txinoak, ez? Kasi zentzu esplizito batean errana, ez? Horren hori da apostu ideologikoa, ez? Orden laburtzen dut hau ideia batean. Zer da gertatzen dena? Kapitalismo fosilak baitu interesa handiak, segitzen evidentia den bezala ateratzen horiek, ez? Josu Jonimaz, Petronorrek erraten ez, deskarbonizazioa berpentsatu behar da, eta ezagik zerbaki zer, ez? Eta egiten presioa transizioa gelditzeko, adibidez kotxeen kasuan 2035 atzeratu dute Europan debekua, erregai fosile, ez konbustiozko autoen hori, hori da presio ideologiko hori. Orden kapitalismo fosilak biztako denez baditu interesak hori ez gertatzeko, eta juntatu da ultraeskuinarekin. Ultraeskuinarekin, fascismo edo neofascismoarekin, Meloni, Europan ikusten den AFD, Reform UK eta Trumpen alderdia republikarra, eta induten mix bat. Biek, nolabait ere, elkar ongi uztartzen dire eta elikatzen dira, eta nahi baduzue hori badugu irudi batean. Josu Jonimaz, Trumpekin elkartua, Venezuelaren konkista eta gero, ez? Kapitalismo fosila, fascismoarekin, fascismo fosila, Hoi nahi baduzuen, bertze ikuspegi batetik, bai da, komatxo artean, negazionismoaren bertze azkeneko fase gaurkotuena, bai? Zerra nahi dut. Hasieran hor, 80. hamarkadan eta hola, industria fosilak, egin zuen kristoineko lana, saiatzen klimaren zientzia deslegitimatzen, bai? Eta arrantzuten gezurra zela, eta hori etzagoela frogatua, eta hori deitzen diote merkaderes dela duda, badago liburu ezagun bat, egin zuten apostu guzi hori, ez? Gero, hurrengo hamarkadetan, bataia hori joan ziren galtzen, ez? Badagolako konsensu klimatiko handi bat, gantziren galtzen, eta orden beren apostua gehiago izan zen greenwashingarena eta atzerakeria guzi horrena, ez? Gesi karbono merkatuak, sortuko digutugu teknologia batzuk baituko dituztenak isuriak, eta ez, pixket marear la perdiz, gato pardismoa, den aldatu deus ez aldatzeko, ez? Horrek ere, ez du sobera ongi funtzionatzen, zeren Parisko akordioa, Txina eta bar, deskarbonizazio hasten da egitazkoa izaten, eta orden azkeneko apostua da apostu ekstremoena, ez? Hartzen du ultraeskuina, eta ultraeskuinak erraten du migranteak ez, haizerrotak ez, eta hemen gizon zuriak eta energia zarra, ez. Hortaz, adibidez, badire autoreak, hau aztertu dutenak, fascismo fosilaren edia, eta bada liburu ezagun bat, bere izena dela, azal zuria erregai beltza. Hoi da, ez pixkat. Orden, gertatu dena pixkat geopolitikoki edo, hoi da. Nahi baduzu bertze modu sinpleago batean arranta, estatu batuak galtzen du, haida desgastatzen, da gainberan dagoen imperio bat, eta Txina badua goiti. Eta bakoitzak badu bere teknologia eta bere energia. Eta estatu batuaken apostu ekstremoa da, horiek defendatzea azken muturreraino. Claro, honek esan nahi du, dozein herrialdetan, edo herrialde guztietan energia berriztagarriera joko bagenu, norberak bere energia sortze aldera, estatu batuen hegemonia bukatuko litzakeela zentzu horretan. Horre eman duzu gakoan, ez? Hoi da gertatzen den, hortaz sortzen dira gerra fosil hauek eta, ez?
Eta Trumpek gorrotu dituen bertze energia berriztagarriak. Energia berriztagarriek akitzen dutelako bere txoioarekin. Erregai fosilak daude konzentratuak herrialde gutxi batzutan, eta gainera enpresa gutxi batzutan, eta apuratzen manauzu gainera toki gutxi batzutan. Toki, bai? Zer dire, jazimiento konkreto batzuk. Horren, karo, horiek daude arron konzentratuak, eta erran dugun bezala, hein batean, kapitalismo jankiak dominatzen ditu. Ez bakarrik, hor gero dago OPEP, eta bada hor ekialde hurbilean ere, bertze potentzia handiak, eta Rusia eta jankiek, nolaitere, badute horren kontrolaren zatia handi bat. Horren, efektibamente, hoi da, eredu bat guziz konzentratua, eta duzu energia berriztagarrien eredua. Energia berriztagarriak daude eskuragai munduko herrialde guztietan. Munduko herrialde guztiak badute aski baliabide berriztagarri, beren burujabetza espada osoa zati haundi bat eskuratu ahal izateko. Horren, bat da eredu demokratiko bat, nahi baduzu, eta bertzea da eredu zentralizatu imperialista bat, ez da? Eta hor dago pifostio nola baitere ez, hor dago aldaketa. Egia da, gero igual sartzen gara, baina horret dute, baina sortzen duzu materialekiko dependentzia, material kritikoekiko ez, energia berriztagarriekin. Egia da sortzen duzula dependentzia hoi, baina edozein kasutan materialen inpaktua txikiago da energia berriztagarriekin, eta kontua da zuk materialak, plakak egiteko erosten duzu behin, eta badituzu 25-30 urterako. Erregai fosilak erosi barituzu egunero. Egunero. Bilboko portuan egunero sartzen da metanero bat eta petroleontzi bat, más o menos. Egunero erabiltzeituzu ezin direlako birziklatu. Literalki. Erregai fosilak erabiltzeko behar dituzu R. Ez dago bertzen modurik, ez? Energia berriztagarriak, erran bezala, emate dizute 30 urteko independentzia, eta gainera birziklatzen aldire hein handi batean. Ez dire perfektuak, baina birziklatzen aldire hein handi batean, ez da? Orduen, erran bezala, en resumen, akitzen zaiela negozioa, eta, haizu, hemen bada botere militarra handi bat, negozioak itzen bazaio, hemen eramango du dena aitzinetik, ez? Orduen guk batzutan erraten dugu, guk ezagutu dugu estatu batuak krudel bat, baina zen munduko garailea. Horai ezagutuko dugu estatu batuak krudel bat, galtzailea izanik. Zer ikusiko dugu? Erregai fosilek, hala ere, badituzte mehatxu gehiago, itsasoetan adibidez, aipatu duzu ozeanoen azidifikazioa, plastiko eta mikroplastikoak, nola nabaritzen da, itsasoetan airearen kutsadura baita ere, zentzu horretan nola nabaritzen da erregai fosilen mehatxua? Bai, efektibamente ez da horiek aipatzea ongi dago, zeren klimarena, klimarenak ezagutzen ditugu gehiago, ez? Lehorteak, uholdeak, gatazka sozialak, errefuxiatu klimatikoak, más o menos ezagutzen ditugu gehiago, baina badira bertzea hundiz, erran bezala. Horietako bat aipatuzuna, ozeanoen azidifikazioarena, ez da inezaguna, horrek erran nahi du, kontua da, izatez klima gehiago ez da berotu, ozeanoek xurgatzen dutelako botatzen dugun isurien zati handi bat. Gaten da ozeanoetara, ez? Orden, baina hori ez da doainik. Ozeanoek xurgatzen dute karbono pile bat, baina karbono pile bat xurgatzen dutenean, beren azidifikazio maila, pH-a handitzen da. Literalki ozeanoak daude azidoago. Orden, azidoago daudenean, hor prozesu batzuk zailtzen dire. Ni hau ez dut kontrolatzen, baina uste dut dela kalzifikazio prozesuak eta holako karbonizazio prozesu batzuk zailtzen dira, eta beraz hor badago biofaunaren zati handi bat, baituela zailtasunak bere oskolak egiteko, bai? Moluskoek, koralek, eta halako izaki batzuek, orai ozeanoetakoak, baituzte zailtasunak egiteko beren kontxak, beren babesak, bai? Hau da, ozeanoen azidifikazioen inpaktuetako bat, ez? Baituzte gehiago, baina hau da ezagunena, bai? Orden, literalki, ozeanoko moluskoei orai desegiten ari zaizkie beren kontxak. Ezin dituzte formatu, ozeanoa dagoenez azidoago, ezin dutelako prozesu horiek egin, ez? Pentsa honek ze inpaktuak dituen, plankton ezagunaren zati handietako bat da zooplaktona, krilak eta gauza guzti horiek, eta baleak elikatzen dire hortik. Izatez, itxasoetako, ozeanoetako, katetrofikoaren zati handi baten oinarria da planktona. Hortan eragiten nahi da, ez? Orden, ozeanoen azidifikazioa adibidez, inpaktuetako bat. Por cierto, lehen aipatu ditugu 9 muga planetario, hau da detektatu den azkenekoa. Eta ere gaude muga segurutik kanpo, bai? Ozeanoen azidifikazioa. Baitu duzu gehiago.
plastikoena, bai? Plastikoena gai luzea da, erten dute botatzen dugula, uste dut egunean 2000 kamioi plastiko itxasora, ez? Olako kantitate izugarri bat, bai? Orden plastikoekin badugu arazo handi bat, bai? Plastikoek eragiten dute ezaguna denez, ez? Ozeanoetako batez ere eta erreketako kate trofiko guzi horietan, bai? Bai jaten dituztelako plastikoak eta galditzen zen, bai, konfunditzen dituzte adibidez harrapariek arrainekin, orden jaten dituzte, pentsatzen direla arrainak, eta galditzen zaizkie beren aparatuetan eta horrek baituen inpaktuekin, ez? Imaginete gu jaten bagenuen plastiko bat zer gertatuko zitzaigun. Edo galditzen dire, bueno, sare horietan, handitzetan ataskatuak eta bai, dordoken irudi ezagun hori. Baina nik aipatu nahiko nuke bertze bat, orain gero eta ezagunagoa dena, eta da mikroplastikoena, ez? Aitu dugu handitzaldiz, plastikoak degradatzen direla arron mantxo, bai? Behar dituzela 100 urte degradatzeko, bai? Ez dire biodegradableak, egur bat botatzen baduzu, bueno, pues desagertzen da hori. Plastikoen kasuan kostatzen zaila aixe gehiago, 100 urte edo batzuetan 1000 urte. Problema da, degradatzen direla, zerra nahi dut. Kontua da, plastikozko botila hori degradatzen denean, desintegratzen da mikroplastikotan, ez da bihurtzen ekosistemek jaten alduten zerbaitean. Bueno, orai dira alga batzuekin ikertzen etolako gozak, baina, bueno, ekosistemetan ez dago bizi forma bat plastiko puxka txiki horiek jaten aldituenak, bai? Hori dire polimero artifizial batzuk eta ez inork ez ditu, ez? Horren, karo, ez degradatzea plastikoa problema da, degradatzea problema handiago bat da, ez? Zeren gainean niri duritzen zen gizakien dako arazo handiagoa izaten da, ez gauza handiak, gauza txikiak. Karbono molekulak bezala, mikroplastikoak bezala, horiek bai direla zaiak. Zer ikusi duzuen mikroplastikoen argazkia, zuk hartzen duzu mikroplastikoak, osea, literalmente dire legar malkoak bezala, super txikiak, eta deskomposatzen olako milioiketan, ez? Orduen, zer gertatzen nahi da mikroplastikoekin? Bueno, pues ja detektatzen aldirela praktikamente munduko toki guzietan. Zugaten bazara itxasora hartzen duzu horko ur litro bat, harpatuko dituzu mikroplastikoak. Gaten bazara Antartikara, hartzen duzu hango elur puska bat, eta harpatzen alditzu mikroplastikoak. Eta apuratzen manauzu, gaten bazara Amazoniako tximino baten puztanera, igual ere bai. Eta gure buruetan. Claro, guai gara jaten mikroplastiko pile bat. Erten dute jaten dugula urtean kreditu txartel bat bezain bertze plastiko, ez? Hilabetean, igual. Bueno, horrein naiz memori zoroitzen. Baina, bueno, andana bat, ez? Eta ordena izaizkigu sartzen gu hartu gabe gure aparatuetan, eta baita garunean ere bai. Erten dute, egin dituzte estudio batzuk eta harpatu dute persona batzuetan, bere garunaren pisuaren 0,0 zirela mikroplastikoak. Azke badugu, literalmente plastikoa gure zerebroetan. Bai? Eta niri arazo horrek mikroplastikoenak bai bereziki kezkatzen didala ez dakidalako ongi zein den irtenbidea. Erran bezala makroplastiko horietan, bueno, pues biltzen aldituzu. Inbarko zu kriston esfortzuak, ez errekagarbitu, bildu, ez dakiz zerbaki zer, gaten altzara itxasontzi erraldoi batzuekin, eta hartu. Mikroplastikoekin ez dut ideiarik ere ze konponbide baden. Nola konpontzen duzun hori ez? Konponbide bakarra da, segitzea erregai fosila kontsumitzen, eta horiek debekatzea, eta beraz ez ekoiztea gehiago, ez da. Baina, bueno, plastikoena hori aipatzeagatik. Eta gero badire bertze kutsadura forma hondiz, ezakit horietako baten bat nahi duzun aipatzea. Mehatzaritzere buruz justo galdetu nahi nizun, bueno, besteak uste dut ulergarriagoa direla edo, mehatzaritzan nola nabaritzen dugu? Ba ez dugu ikusten, baina, karo. Beste behin. Beste behin ez dugu ikusten, gure arrobiak ez daudelako hemen. Araban, erraren zitzaion ezetz frakinari, orden ez ditugu hemen Euskal Herrian bertan arrobiak. Baina arrobiak daude. Arrobiak daude Estatu Batuetan, daude Venezuelan, daude Amazonian, daude Iranen, daude toki handitzetan. Aipatuko dut bat, bai? Arrobi, hau da, inpaktu gehien dituenak arrobien edadura aldetik, da ikatzaren erauzketa, bai? Zeren hor bai behar duzu lur guziaian, ez da mineral bat ateratzea, edo ez da frakinarekin bezala zupatzen duzula hor azpiko hidrokarburo bat, baizik eta karo behar duzu literalki lur guziaian hortik ikatza ateratzeko, ez?
Hori da inpaktu gehien dituenak erregai fosilen kasuan. Txina da munduko ikatz kontsumitzaile handietako bat, eta Txinak baitu ikaragarrizko arrobi handia. Komentatzen diot, jendeari sartzeko ikustera argazkiak, zen orduan ohartzen zara gaiaren dimentsioa, bai? Guk erraten dugu eolikoak handiak direla, ez handiak dire ikatz meategiak, bai? Baina horren adibidez egun bat badugu Europan, dela Hanbatxeko arrobia, bai? Hanbatx dago Alemanian, uste dut Kolon inguruan eta Hanbatx igual jendeak kaitu du egon zirelako aktivistak, segitzen dute, urte handitzetan bertako basoan zintzilik, bertako zuhaitzetan bizitzen eta hola, bai? Hortaz pixket ezaguna egin zen. Bueno, hoi da, ez dakiten 50 hektariatako edo arrobi erraldoi bat, eta da literalkei dena jana, eta da arrobi bat monstruosua lignitoa ateratzeko. Hor dago munduko ondea makina haundiena, bai? Han dago, gigantea, bai? Bueno, horrek literalmente jaten du lurra. Bueno, hoi dire, arrobien inpaktuak, erregai fosilenak ikusten ez ditugunak, eta gai importantea da, zeren gero erregai energia berriztagarriak beti akusatzen zaie ez, behar dituztela arrobiak, eta egia da, baina kontuz. Bertzeak erauzteko behar duzu frakina, behar duzu lignitoa, eta bar, ez. Badira inpaktu gehiago ere bai, ikusten direnak eta ikusten ez direnak, baina inpaktu guzti hauek kontuan hartuta zergatik kostatzen zegoen beste hemendik ateratzea? Bat, invisibilizazioa, aipatuko dut bakarrik inpaktu horietako bat ikusten ez duguna eta dela ikaragarrizko osasun publiko arazo bat, dela airearen kutsadura. Airean kutsadura ez da problema ezaguna, baina da munduko eriotza kausa, bigarren eriotza kausa nagusia. Jende gehien hiltzen dituenakoa. Munduan 8 milioi pertsona inguru hiltzen dire urtean. EAN, Euskal Autonomia Erkidegoan, 2022an hil ziren 1270 pertsona, heriotzako iztiarrak izan zituzten, aire kutsaduraren gatik. Eta aire kutsaduraren kausa nagusia da trafikoa. Badire bertze kausak ere bai, muskizeko benzenoa bezala, bai? Direla prozesu industrialetan botatzen diren isuriak, bai? Baina hau da, ikeragarrizko arazoa, eta da erregai fosilen bertze aspektu bat, bai? Guk beti hartzen dugu, guk ikusiko bagenu aur bat, zigarro bat erretzen, emango zigun infarto bat, ez? Garai baten gertatu zen. Emango zigun infarto bat, baina aur guziek arnasten dute aire kutsatua ateratzen dena, beren gainera ago parean dagoen iesodi batetik, ez? Hoi da, guziz normalizatua dugun inpaktuetako bat. Orden, alde batetik erran bezala invisibilizazioa, eta gero zertaz dena intzaia guztia lurrazpian erregai fosil guzi horiek, bueno, direlako gure ekonomiaren oinarria. Horren badugu dependentzia. Nekazaritzak funtzionatzeko behar dituzu fertilizante kimikoak, horiek egiten dire gasarekin. Auto guziak mugitzeko, merkantzia guziak mugitzeko behar duzu erregai fosilak, baina ez bakarriko hori. Gure ospitalak funtzionatzeko, edo langile publiko guziak ordaindu alizateko, ez bakarri desplazatzeko, ordaindu alizateko sortzen duzun ekonomia guzi hori da petrodependientea. Zuri moztuko bazitzaizun sarrera, hidrokarburuen sarrera hoi, gelditzen zaizu ekonomia. Kuban gertatu da. Kuban utzi diete sartzetik petrolioa eta ezin dituzte piztu ospitalak. Baituzte itzalaldiak aldiro, ez? Hemen egin batean ikusi genuen, ganden urteko 2028ko itzalaldiarekin, ze energia dependienteak garen. Eta hori izan zen gauza txiki bat, bai? Baina, imaginate, pentsa momentu batez, ez dela sartzen energiarik geldituko zen dena. Ezingo genuen, gaurko saio hau ezingo zen grabat, errate baterako ez da. Horren, zailtasuna da, gure bizitzetan ditugula guziz integratuak, eta orduen behar da alternatiba bat, horiendako. Eta badago alternatiba? Badago alternatiba, eta alternatiba hori izan haute energia berriztagarriak, baina da paradigma aldaketa bat. Pastu behar gara monokultiboaren eredu batetik, erregai fosilak daude erran dugun bezala zentralizatuak, toki batzuetan, enpresa batzuetan, baina baita ere energia forma batzuetan, ikatza, gasa eta petrolioa, eta hori pastu behar gara paradigma anitz batera, bai? Pasatuko baginen bezala monokultibo batetik ekosistema batera, bai? Eta ekosistema hortan baituzu energia berriztagarri haunditz. Geotermia, itxasoko energia formak, biomasa eta
hazkunde potentzial gehien dutenak, fotovoltaikoa eta eolikoa. Hoiek dire, eta hidroelektrikoa ere bai, baina hoiek dire hazkunde tasa handiena dutenak eta beraz erregai fosilak ordezkatzeko dugun alternatiba nagusia. Eta, por supuesto, badago bertze ideia handi bat, erregai fosilak lurrazpian uzteko, eta da energia gutxiago kontsumitzea. Hau da, kotxe gutxiago eta bizikleta gehiago. Mi esker Gorka, gorko saioagatik, argi gelditu dira mehatxuak, berriztagarriak beste saio baterako utziko ditugu, beraz, hurrengo saiora arte. Mil esker. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.